Nafarroko gobernuak 2 milioi euro bideratuko ditu Baztan Bidaso eskualdean tokiko 21 azpiegitura hobetzeko. Ziriza kontseilariak berritzeko eta Donesteben gordailu berria eraikitzeko lanak bisitatu ditu. Birusaren 17 kasu berri baieztatu ditu Goietako 2, uztailaren 6ko 11etakoarekin dute lotura eta beste 4 Iruñerrian izandako agerraldiarekin. Maskarak derrigorrezkoak izan dira Nafarroan ostiraletik aurrera. Jende eta ostalaritza establezimentu gehienek uztailaren 6tik 14ra izan harrera eredugarria azpimarratu du Iruñako alkateak. Nafarroko gobernuak 19 milioi euro gordeko ditu urtero, funtsezkoak diren udaletako oinarrizko gizarte zerbitzua finantzatzeko. Igoera 2 milioikoa da, 100 profesional gehiagori ordaintzeko. Ikaburuko leziaren egunaren 6. edizioa ospatuko dute uztailaren 18. Irantzuko monasterioa kultur programaren lehen hitzordua uda honetan. Tubala Uxoa koralak 1905 sortuak larunbatean ekingo dio programazioari, Monako Elizan egingo den kontzertu batekin. Osasun departamentoak PCR frogak egingo dizkie uztailaren 8tik 15era bitartean Zarautzeko Talaimendi kanpinean beheko kanpina moduan ezaguna egon ziren Nafarroko bizilagunei. Hori dela eta Nafarroko Osasun Publiko Institutoak deia egin du egun horietan kanpinean egon diren lagunei, deitzeko 646-5136-2 telefonora, goizeko 9 arratsaldeko 8 eta PCR froga egiteko hitzordua hartu dezatela. Emaitza jakin arte prebentzio neurriak hartzeko eta etxean egoteko eskaera egin du. Hau gutxi gorabehera 24 ordu dira. Bestetik Nafarroko Osasun Publiko Institutoa emandako datuen arabera, Nafarroan azken ordutan 22 positibo erregistratu dira, hauetariko 2 Iruñerrian aintzineko egunetan atzemandakoekin erlazionatuta daude. Uztailak 6ko gosarearekin egon ziren taldeko positiboak momentu honetan 24 dira eta Tuterako ezkontzarekin erlazionatutakoak 37 kasu positibo. Gainerako positiboen arrastoak bilatzen ari dira, nondik datorren kutsadura. Zunbilako agerraldiaren kasuan bertan dago eta ez da kasu berririk antzeman azken 16 egunetan. Atzo, Tuterako ospitalean gaixo bat ingresatu zen. Gaur egun 11 ospitaleratuta daude plantan eta zainketa bereziko unitatean jarraitzen du lagun bat ingresatuta. Osasun departamentua ohartarazi du kasu berriak gehienetan gazte eta kuadriletatik datozela. Hori dela eta zentzuz jokatzeko, maskara erabiltzeko neurriak betetzeko eskaera berretsi du. Osasun Ministeritzak emandako datuen arabera, atzo arte Nafarroan 5.627 lagun diagnostikatu dira koronavirusarekin PCR froga egin ondoren. Maria Txibite Nafarroko lehendakariak parte hartu zuen atzo Espainiako gobernuak Madrilgo errege jauregiko Armeria patioan antolatutako koronavirusaren biktimen omenaldian. Felipe VI erregea, Letizia erregina, Leonor printzesa eta Sofia infantak izan dira ospakizun zibilaren buru. Ekitaldian, 400 persona inguru izan dira. Europako nazioko eta erkidegoetako ordezkari, biktimen familia eta pandemiaren aurkan borrokatu duten kolektiboetako ordezkariak. Espainiako gobernuko kide guztiak eta autonomi erkidegoetako presidente guztiek parte hartu dute Arma patioan eginiko omenaldian. Sugar bat piztu ondoren bertan zirenek arrosa xuribana eskaini dute biktimen omenez.
Txibite lehendakariarekin batera Juan Carlos Zapiko Revuelta Foruzaingoko burua izan da ekitaldian. Era horretan lehendakaria babesa eman nahi izan die koronavirusagatik hil diren guztiei eta haien senidei, baita gaitza izan dutenei eta orain jasaten ari direnei ere. Hoiei guztiei elkartasuna adierazi die, haien oinazia eta bizipen latza gogora ekarriz. Maeztu kontseilariak eskertu egin dio elikagaien bankuari koronavirusak azaldutako zailtasunak gorabehera egindako ahalegina. Erakundeak 25.000 pertsonari arreta ematen dio hilabetean, pandemiak eragindako krisiaren ondorioz 2.500 pertsona gehiagori eta gutxinaka boluntarien funtzionamendua berreskuratzen ari da. Mari Carmen Maeztu Eskubide Sozialetako kontseilariak Nafarroko elikagaien bankuak egindako lana eskertu du. Zeinak ohiko jarduerari ekin dion pandemian eragindako egoera zailean. Martxoaren amaieratik hilabetean 2.500 pertsonari ematen dio arreta, Nafarroa osoan 25.000 pertsonari, 180 gizarte elkarten bitartez. Astelehenean amaituko da Nafarroko Gobernuko Garapen Ekonomiko eta Enpresarialeko Departamentuak Nafarroko merkataritzaren digitalizazioari buruz antolatu duen debaldezko jardunaldian izen emateko epea. Eta asteartean, hilaren 21 izango da, Nafarroa Arenan. Parte hartu nahi dutenek aurrez aurre edo telematikoki egin ahal izanen dute streaming bidez emanen baita. Edukiera mugatua dela eta 2 kasuetan aurretiaz izena eman behar da. Iruñeko udalak gaur argitaratzen du 2020-2021 ikasturterako udal aurre eskoletan onartuak izan direnen behin betiko zerrenda. Konsulta gai egonen da vbikoitzapamplona.es eskuelas infantiles webgunean eta aurre eskolen erakunde autonomoaren iragarki taulan Olibeto Kondearen kalea 4. zenbakian. Gaztelania eta gaztelania inglesezko jarduerekin hizkuntz aukeretako eskaera kopurua leku librena baino handiagoa da. Euskaraz aldiz eskaera txikiagoa da leku librea baino. Lehen aukera gisa jasotako eskaerak aintzat hartuz gero eskabidea aurkeztu zuten 605 familietatik 273 gaztelaniarakoa ziren, 180 gaztelaniarako inglesarekin eta 142 euskarazko modalitaterako. Gaztelaniazko eskaria eskaintza baino handiagoa izan da egonaldi osoan 203 toki bai zeuden eta 273 eskaera, eta ez dago egonaldi erdiko aukerarik. Gaztelania inglesarekin modalitatean 116 leku zeudun egonaldi osoan eta 160 eskari egon ziren, egonaldi erdian berriz 73 leku eta 30 eskari. Euskaraz eskainitako egonaldi osoko 129 lekuetarako 126 eskaera heldu ziren eta egonaldi erdiko 26etarako 16. Zerrendak zenbat puntu lortu eta ordena horretan argitaratuko dira eskola bakoitzeko lekuen hezkuntza eskaintzarekin bat egonaldi erdiko zein egonaldi osoko eskoletako, bai hizkuntza aukera ezberdinetarako plazetarako, gaztelaniaz, euskaraz eta gaztelaniaz inglesezko jarduerekin. Pasaden uztailaren batean behin-behineko zerrenda argitaratu eta gero erreklamazioak egiteko epea ireki zen, 33 alegazio aurkeztu zaizkien Nafarroko Gobernuko hautapen batzordeak ezarritako puntuazioei. Hoietako 24 baietsi dira eta gainerako 9 ezetsi dira. Uztailaren 20tik 24 bia barne familiek matrikula egin ahal izanen dute lekua eskuratu duten aurreskolan bertan. Udalaren aurreskolen sarea honako hauek osatzen dute Hello Azpilagaina, Hello Bustintxuri, Hello Egunsenti, Donibane Goizeder, Printzearen Arresia, Mendillorri, Izartegi Aurtzaro, Mendebaldea eta Jose Mari Uarte. Nafarroko Gobernua bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren bidez lanean ari da memoriaren, desberdinen arteko bizikidetzaren eta giza eskubideen arloetan belaunaldi berriei zuzendutako bere programak eta lan ildoak egungo errealitatera egokitzeko. 2016-2017 ikasturteaz geroztik zuzendaritza nagusiak bere jarduerak bultzatzen ditu batez ere memoriaren eskolak eta bakearen eta bizikidetzaren aldeko eskolak programaren bitartez. Aurten 35.000 ikasle baino gehiagok hartu dute parte programa horietan. 2020-2021 ikasturtetik aurrera programa bakarrean bilduko dira biak.
Memoriaren eskolak bakearen eta bizikidetzaren alde, deiturikoan eta jarduera berriak egongo dira, hoietako asko gainera online formatura egokituta. Horrela azaldu du herritarrekiko harremanetako kontseilaria Ana Ollok prentsaurreko batean. Nafarroko Memoriaren Institutuko zuzendaria den Jose Miguel Gastonekin eta bizikidetza ataleko burua den Irati Goikoetxearekin batera. Aurkezpenean datorren ikasturtean programa zein jarduerak osatuko duten ere azalduko dute. Zuzendaritza nagusia jorratzen ari den formatu berriak azaltzearekin batera, koronavirusak eragindako errealitate berrira egokitzearren. Ollo kontseilariak honela adierazi du. Nafarroko gobernuak 2015ean bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusia sortu zuenetik, talde osoaren kezkarik eta lanik nagusiena izan da eta izango da belaunaldi berriak egiaren, justiziaren, erreparazioaren eta memoriaren balioekin lotzea. Memoria ez da iraganeko kontu bat, etorkizunekoa baizik, beraz, gure ahalegin handienak jarri ditugu Nafarroan belaunaldi berriak diren etorkizun horretan esan du. Halaber, Ollok eskerrak emana izan ditu zuzendaritzako langilek egin duten lanarengatik. Haien ahaleginari esker 35.000 ikasle baino gehiagok aukera izan baitute bakea, bizikidetza, errespetua edo memoria bezalako balio hain garrantzitsuak lantzeko. Memoriaren eskolak 2016an sortu zen zeharkako proiektu bat bezala. Nafarroko ikasleak memoriaren eta transmisioaren politika publikoekin elkartzeko puntua bilakatzeko, bereziki memoriaren lekuei, desobiratzei eta giza eskubideak urratzeko prozesuei buruzko ikerketei erreparatuta. Programa gizarte zientzien didaktika berritzailearen tradizioarekin lotzen da eta kurrikulunaren arazoa eta gelan gizarte arazo garrantzitsuenak lantzeko moduak planteatzen ditu. Baita herritar demokratikoen hezkuntza azpimarratzen duen irakaskuntzaren ikusmoldea ere. Programan 40 ikastetxe inguruk eta 9.000 ikasle baino gehiago ari dira parte hartzen eta 2 interes zentroaren inguruan oinarritzen da. Batetik irakasleen prestakuntza, egunaratze zientifiko eta didaktikoa sustatuz, naiz materialak eta esperientziak sortzeko lankidetza lana erraistuz, eta bestetik, ikasleak memoriarekin loturiko lekuekin eta personekin elkartu ahal izateko hezkuntza jarduerak garatzea. Memoriaren eskoletan burututako prestakuntza proposamenak kontsulta daitezke. Programa 2016-2017 ikasturtean jarri zen abia, orain arte 115 ikastetxe baino gehiagoko 28.500 ikasle baino gehiagok hartu dute parte tailer eta jarduera ezberdinetan. Gobernuak €1.000.000 inbertitu ditu Legarda, Muruzabal eta Utergari ura arazteko sistema osoa erabiltzeko aukera ematen dien kolektore batean. Nafarroak 82 milioi metro kubiko ur araztu zituen azken urtean eta arazketa biologikoak 3 etapatan hedatzen jarraitzen du. Legardak, Muruzabalek eta Utergak arazketa sistema osoa dute, hondakin urak Garesko araztegira bideratzen dituen kolektore berri bati esker. Nafarroko gobernuak Navarra de Infraestructuras Locales NILSA sozietate publikoaren bidez €1.000.000 inbertitu ditu instalazioan. Robo ibaiaren saneamenduaren 2. fasea da. Iratzeko monasterioko elizak zoladura, argiztapena eta altzariak estrenatu ditu. 3 eliza eta hilobi hondarren zimentuak aurkitu zituen indusketa arkeologikoa ere eginda. Rebeka Esnaola kultura eta kirol kontseilariak Iratzeko monasterioaren eliza bisitatu du. Zoladura, aldatzeko lanak, argindar eta argien instalazioa berritzeko lanak eta altzarien zati bat bukatu ondoren. Iruñako udalak epea ireki du egile berriendako euskarazko literatur lehiaketarako lanak aurkezteko. Aurten poesia eta narrazio modalitateekin. Berso paperen modalitatearekin Iruñako lehenbiziko berso paper lehiaketa osatu da aurten. Iruñeko udalak Nafarroko bersozalen elkartearekin antolatutakoa. Lehiaketa horretarako lanak aurkezteko epea 30ean amaituko da. Egile berriendako euskarazko literatur lehiaketako
30. edizioa du aurtengoa eta lanek gai librea izanen dute. Euskaraz idatzi beharko dira eta jatorrizkoak eta argitaratu gabeak izan. Jatorriz nafarrak diren zein bertan bizi direnek hartzen alko dute parte. Egile bakoitzak lan bakar bat aurkezten alko du modalitate bakoitzean. Poesiaren kasuan lanek 200 berso izan beharko dituzte gutxienez eta narrazioen gutxienez 15 orrialde. Lehiaketak 3 sari banatuko ditu modalitateko 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Gainera epaimaiak 250 euroko 4 aipamen eman alko ditu. Lanak zein modalitatetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Udalak sariak argitara emanez gero, hoiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira. Gaur ostirala gaueko 9:00 Ziudadelan Iseok kontzertu eskainiko du. Iseo bere sustraietara itzultzen da, jatorrira itzultzen da. Gitarrarekin lagunduta lehen kontzertuak eman zizkion euroekin erosi zuen agertokira itzuliko da. Jatorrira itzultzen da, baina ez iraganera, azken urte hauetan Dodosoundeko borrokalariko lagunarekin batera bizi izan denak lekua baitu itzulera honetan. Ezin zen bestela izan. Abenturak hasi zituen gitarra ikonikoarekin eta lorpen kombinazioarekin. 2020ko Iseo da oholtza gainean. Mielotzin konpainia nafarrak gaur irekiko du Herriberriko antzerki jaialdiaren 21. edizioa. La Estrella de Sevilla, Andanzas y Entremeses de Juan Rana eta Esperando a Godot ikuskizunetarako lekuak agortuta daude dagoeneko. Oliteko antzerki jaialdiak 21. edizioa hartuko du, gaurtik abuztuaren 2 arte eta honako hauek izango ditu ardatz. Diziplina anitzeko programazioa, antzerkia, musika, dantza edo zirkua. Osasun segurtasuna bermatzeko neurriak, hala nola maskarak eta hidrogelak erabiltzea edo personen arteko distantzia mantentzea. Eta Nafarroko antzerkiaren sektoreari emandako laguntza, foru komunitateko konpainiei protagonismoa emanez. Onerako siesta bat egiteko oso lasai egon behar duzu. Lasai egoteko beti, zure aseguruak Laboral Kutxan. Metro eta erdi elkartzeko. Sintomak badituzu isolatu etxean eta deitu berehala osasun etxera. Mantendu distantzia eta ezinezkoa bada. Erabili maskara, eskuak maiz, ondo garbitu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lantrobana grela ustede. Lantrosko. Baina bizpor gaizadra. Onki guardatantigunak. Gore tesoroak. Erronkariko gazta. Mendetako altxorra. Pirinioen fruitua. Etxean etxeko produktuak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Reino Gourmet. Aukeratu Nafarroako produktuak, onura zuretzat, onura gure lurrarentzat. Etxean etxeko produktuak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Reino Gourmet.